Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. No alcanzaría el tiempo aquí para contar lo que debes saber de mi estado natal, de tantos personajes, de todas sus canciones, de sus compositores. Arratsaldeon, hemen gaude, Iruñeko Las Pioneras parkean. Parke hau, emakume ausart batzuen omenez egin zen. Lehenetarikoak izan ziren haien arloetan. Eta gaur ere, beste emakume ausart batzuei buruz egingo dugu. Lo bello que es mi Chiapas y la canto con orgullo. Chiapas es un estado imponente en sus montañas, con sus ruinas y el calor que hay en sus playas, sus cascadas y lagunas de colores. Y mi Chiapas tiene un himno que entonamos con el alma, su marimba cuando vibra y acompaña las canciones que cantamos al amor. Bueno, Itziber, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer modu zaude, ondo? Oso ondo, bai. Bengeriztean ondo gustora. Bai, oso gustora gaude, oso gustora, bai. Zu, Barañaingoa zara, ezta? Bai. Baina duela 2019an joan zinen Mexikora, Chiapasera. Hori da. Zergatik Mexikora? Pues begira, justo urte horretan ikasketak amaitu nituen, psikologia egin nuen, eta beti izan neukan buruan praktikaldia edo atzerrian egitearena. Eta egia da ezin izan nuela unibertsitateak eskaintzen zituen proiektuetan parte hartzea, eta esan nuen, bueno, pues nire kabuz ere bilatuko dut zer, eta lagun baten bidez, berak urteak zeramatzan Chiapasen, eta esan nuen, bueno, pues probatuko dut proiektu honetan, eta horrela izan zen, 2009an, 2009an, Joan zinenara. Nintzelara, bai. Eta han, proiektu txiki batean egon zinen ez, eta zertan dantza proiektu politori? Bai, bueno, proiektua etxe komunitario bat da, egia da proiektu hau, bueno, hasieran hasi zen komunitateetan, eta azkenean hor pertsona bat ezagututa, bueno, pues azkenean kolaborazioa proiektu horretan finkatu zen. Orduan, etxe horretan, Jatxil antzetik izeneko etxea da, emakume berriak edo esan nahi duena, eta orduan, etxe bat da, non printzipioz, helburu nagusiena emakumeei arreta eta laguntza eskaintzea da. Bereziki bortxatuak izan diren emakumeei arreta ematen zaie, horietako asko haurdun daudenez, eskaintzen zaie ere bai aukera, bertan erditu ahal izateko. Nolakoak dira emakume horiek edo zenolako bizitza izan dute egoera horretara llegatzeko edo zuei edo proiektuan laguntza eskainbiltzeko edo... Bai. Emakume gehienak indigenak dira. Chiapasen dago etxea, San Cristobal de las Casas hirian, eta hiri hau, zonalde oso indigena talde ezberdinez inguratuta dago. Txeltal, Tzotzil, Tojolabal, badira horrelako talde ezberdinak. Orduan emakumeak indigenak dira. Maiak, ezta? Maiak dira, hori da, maiar emakumeak. Horietako asko gainera ez dute gaztelera egiten, baizik eta beraien hizkuntza propioa. Oso gaztetxoak dira, niretzat hori izan zen horrela ezaugarririk nagusiena, oso gaztetxoak. Eta, asko engainatuak izan direnak, engainatuak edo zuzenean bortxatuak, baina gertatzen zaiena da gero bakarri gelditzen direla. Behin haurdun gelditzen direla, bikote horiek alde egiten dute, bikoteak edo askotan ere violentzia intrafamiliar kopuru handia ematen denez, batzutan osaba batek bortxatu dituenez etxetik kanporatzen dituzte, eta orduan bakardade maila handiko emakumeak dira, sare sozial gutxidunak eta laguntza etortzen direnak etxe honetara. Eta kanporatuak izaten dira
zergatik, osea, bere familian oso gaizki ikusia dago, hain gaztetik ezkondu gabe, gaurdun gelditzea, edo... Bai, askotan familian lotxatu egiten dira. Gertatzen dena hori esan bezala, komunitate ezberdinetan bizi dira, asko hirira doaz lan egitera, etxeetan gelditzen dira zerbitzari moduan, etxeetan zerbitzatzen dute hor bertan gelditzearen truke, gelditzen dira orlotan eta bazkaltzen eta orduan da horrela askotan egiten den horrelako zerbitzu bat, eta gertatzen dena da askotan etxe horietako gizonen sexu objektu direla gizon edo semeen sexu objektu. Orduan, behin aurdun gelditzen direla, etxe horretatik kanporatzen dituzte, eta emakume hauek ezin dute beraien etxeetara itzuli, herrietara itzuli, ze askotan hori lotxatu egiten dira, edo duintasun falta bat izango balitz bezala. Honra edo hemen horrelako kontzeptu hori ezaguna daukagun kontzeptu horren arira, ez? Baina esan bezala batzutan bada, edo bai etxe horietan, edo bai komunitateetan bertan violentzia intrafamiliarragatik ematen diren haurdunaldiak. Orduan etxe honetan eskaintzen zaizkie, baliabide ezberdinak beste emakumeekin, eta bereziki esperientzia berdina izan duten emakumeekin sareak lortu, eta pixkanaka, igual lana aurkitu hemen, edo beste hemen, edo formatu batzuk irakurri idazketan formatu nahi badute, edo horrelako jarduerak lortzeko. Esan duzun bezala, haiek, gehienak indigenak dira, eta iaia ez dakite gazteleraz, zenolako ikasketak dituzte, eta gero, zenolako lan aukerak? Orokorrean oso gutxi. Behin jartzen direla nahi dute eta ikasten dute, batzu gainera hori, inkluso maila ofiziala edo azterketa ofizialak egin ere bai. Baina orokorrean hizkuntza ez ezagutza horrek jamuga handia ematen die, eta zer nolako lanak, orokorrean artisautzarekin erlazionatutako lanak egite dituzte, ze maiar kulturan oso adituak eta oso trebeak izan dira beti orokorrean emakumeak, eta gaur egun ere hori mantentzen da, eskulanetan ehuntzen, gauzak prestatzen, eta horretan oso trebeak dira. Orduan egin aldituzte material ezberdinetako produktuak, eta orduan helburua da horiei adibidez, etekin atera, merkatuetan horiek salduta, edo, zer horrekin autosufizientzia pizkat lortzeko, eta horrela etxe bizitza bat edo pisutxo bat ordaindu ahal izateko beste emakumeekin batera, edo autonomia ekonomiko horretan pizka bat ere lagundu ahal izateko edo. Hori da. Dituzun belarritako politoiek? Bai, hauek ere beraiek eginak, bai, eta oparituta, orduan oso, ez dakit, bereziak dira, beraiek eginak direlako, eta bai. Eta nolakoa zen zure papera joan zinen, justo karrera bukatu eta 2009an joan zinen horretan? Pues begira, ni berez ez nintzen, esan bezala ez nintzen praktikaldi moduan joan, bai egin dituen ere praktika batzuk, baina berez lanketa etzen maila psikologikoan izan. Niretzat oso berezia izan zen ikustea nola laguntza eskaintzera joan, eta batzutan laguntza zen egotea. Etxera joaten nintzen, eta hor nengoen, zer egun horretan zer suertatzen zen, zer egin altzen, batzutan sukaldatzearekin bakarrik, emakume batzuk bertan gelditzen direlako bizitzen hilabete batez. Orduan bertan egon, eta gaurkoan zer sukaldatu alden, nola zainduko dugun gorputza, eta igual emakume bat, dutxa bat hartu behar dut, zainketa pertsonala, egiten zituzten buztinarekin horrelako tailer politak ere bai modu sortzaile batean ere, tailer terapeutiko ezberdinak. Orduan nengoen, konturatzen nintzen egiten nuen lana zela egon, eta ja horrekin bakarrik sortu altzen. Lana handia zela ja, ez? Hori izan zen niretzat gauzarik politena. Eta nola jakiten dute proiektu horri buruz, ez? Ze azkenean, esan duzu moduan, imaginatzen ditut, haiek bukatuko dutela, bakardade horretan, ez? Lotxatuta, oso gaztetxoak, ezagitean nola joan, eta
laguntza eske ateratzen dira edo proiektu hori ezaguna da edo nola sortzen da harreman hasierako harreman hori? Gaur egiten dena da difusio ezberdina, bai komunikabideetan eta sare sozialetan difusioa emakumeek ezagutu dezaten, eta orduan behin horren berri dutenean etxera etortzen dira, hasieran hori badirudi hilabete batean ezin dela gauza askorik egin, baina polita da ikustea ere bai, beraien txipaldaketa handia dela, bereziki etxean lan egiten duten emakumeek beste rol horretan ere egon direlako, hasieran izan dira etxearen erabiltzaileak, orain dela urte batzuk joan nintzenean horietako asko izan ziren erabiltzaile. Beraiek ere bizitu izan zutelako bortizkeria edo horrelako engainua edo humilazioa, eta orduan orain emakume horiek urteak pasatuta ikustea nola lagundu aldituzten beste emakume batzuk, esan da, eske nik badakit zertaz ari naizen, zen hor egon nintzen orain dela urte batzuk. Begira nik ere sentitu nuen semearekiko horrelako retxazo handi bat, baina begira orain ze lotura polita lortu dugun, ahalda, ez da erraza, baina tira, nahi baduzu, lortu alduzu. Egia da emakume batzuk ez dutela nahi eta hor seme alabekin sortzen duten lotura, zaila da. Baiz, ez dela hain erraza bizi izan ez duen norbaitek hori esatea edo instituzio batek hori esatea, claro. Edo benetan bizi izan duen pertsona horrek bere esperientzia kontatzea eta claro. Haiek horretan ispilu baten moduan bere burua ikustea. Bai, ze batzutan instituzioetan ere adopzioan utzi nahi baldin badituzte oso gaizki tratatzen dituzte, beti haude segundo plano batean, eta emakume izateagatik, indigena izateagatik, violentzia da bikoitza edo hirukoitza. Eta joan zinenean, 2009an, pasatu zenuen horri hilabete bat edo, eta gero bueltatu zinenean nola sentitu zinen edo zenolako ikuspunturekin edo sentsaziorekin bueltatu zinen Barainainera? Lehenengo gauza, nik uste askori gertatzen zaiguna, baloratzen jakitea, hemen benetan, nik 22 urte nituen uste dut joan nintzenean, eta helduena nintzen, esan nahi duten, aurduntz zeuden emakumeak, 15, 16, 17 urterekin, niretzat hori izan zen, lekuz kanpoko zerbait, batzutan pentsa ezina, Orduan ja bueltatu eta esan eske begira, hori, erlatibizatu behar dugula, hemen ere, esan nahi du gauza batzuk baditugula, lortu ditugula, eta horiek baloratzen ikasi. Beste gauza batzuk eta aldarrikatu behar ditugu, eta eskatu, edo, bai, egia da, baina nik uste badago abaniko handi bat baloratzekoa. Gero egia da jarraitu izan dugula hemen lan egiten modu ez zuzenean, esan nahi du diru laguntzak eskatzen ditugu Nafarroako udaletxe ezberdinetan, orduan egiten duguna da behin diru laguntza horiek jaso hara bidali, beraiek kudeatu dezaten, eta azkenean 2018an berriro izan nuen hara joateko aukera, eta berriro ikusi nola gauza galdatu diren, eta beste gauza batzuk berdin jarraitzen duten, eta hilabete hori pasa ondoren, emakumeak hilabete hori pasatzen duten, pasatu eta gero, zenolako bizi aukerak edo lan aukerak edo zenolako ikuspunturekin ateratzen dira pizkat denetarik, emakume bakoitzaren arabera. Begira, ni aurrekoan izan nintzenean, emakume batek ez zuen semea eduki nahi, ze bere amak, hori, txantaia egiten zion, edo ona ezin duzu itzuli hori da, seme horrekin, eta orduan, hauek oso gazte dira, eta orduan erortzen dira txantaia horretan, eta beldur horietan, normala den bezala, esan nahi dut. Eta batean berak ikusi zuen baietz, nahi zuela semea, eta etxera joango zela, eta ikusiko zuen, eta azkenean etxean ez bazuten hona hartzen, bilatuko zuela zeo zer, eta ostras, esan nuen begira, ze ausardia, ez? Eta gero ikasketak edo horrelakoak haudatzeko momentuan,
han Mexikon unibertsitatera joatea edo doainik da, edo pagatu behar dute? Osea, orokorrean pagatu behar da, baina bai badira aukera batzuk egiteko Laguntzak horrelako, edo. bai, horrelako ikasketa batzuk, orduan, karo, gertatzen dena da, pues beti umeekin joan behar dutela, hori ere oso naturala da. Klaseetan umeekin egotea. Ikasketetan, eta bueno, umeak beti gainean eramaten dituztenez, ez da harritzekoa, baina igual ez da inbeste aukeratzen dutena, ikastearena. Gehiago da momentuan pues, lanean hastea, edo bai etxe batean zerbitzatzen, edo garbitzen, edo artisautzarekin, bai. Osea, ekonomikoki, igual, zuzenean lagunduko dien zerbait, ez? Osea, momentuan etekina lortzeko helburuarekin, bai. Eta nolakoak dira emakume horiek izaera horretan, ez? Mexikon, pues ez dakit, entzuna daukatez, pues jendea dela oso irekia, ez? Oso alaia, bizipotza nabaritzen dela, baina emakume hauek nolakoak dira? Niretzat, orokorrean oso isilak, oso xumeak, errespetu handiko pertsonak, osea, nik uste hor daudela gehiago behatzen, ikusten, ikasten ere bai, baina orokorrean isilagoak. Karo, nik ez dakit atzetik zer duten, baina nik uste esperientzia oso bortitzak batzuk. Batzuk bai kontatzen dute, beste batzuk ez, egia da ere tendentzia dagoela sekretismo handia. Karo, hori ikusi dute etxeetan ere bai, ez? Eta aipatu dizudan bezala, batzutan haurdun gelditu naiz, okultatzen dute haurdunaldi osoa, nik horrekin ere eraman nuen kristonako sorpresa. Karo, lagun batekin oheratu banaiz, haurdun nago, baina esan diot abortatuko dudala eta irira joan naiz, baina azkenean damutu naiz eta bueltatzen naiz. Gauza batzuk nahiko kulebroi ere, eta bueltatu naiz, eta esan dio, bai, abortatu dut eta mantendu dut tapatuta, baina tapatuta. Eta de hecho, kasu 2018ko kasu honetan, amaren etxera bueltatu ginenean, amarekin amonaren etxera bueltatu ginenean, berak erabaki zuelako, bai geldituko zela umearekin, eta bueltatu joan ginen, esatera. Bai, eta nik lagundu nion, nik eta beste emakume batek hor gindoa zen jaioberriarekin, eta jaioberria zeraman besteak herrian ikusi etzetzaten azkenean izan zuela, eta ara iritsi ginen nik esaten nuen. Pero nahiko evidentea da, esan nahi dut, sartu ginen etxean, eta orduan etxean bai hartu zuen umea, eta bere amari esan zion, jakin dezazun geldituko, umea izango dudala. Orduan orokorrean oso isilak dira, nik uste gauza asko gordetzeko ohitura dute, baina guri ere gertatu izan zaigun bezala, esan nahi dut, hemen tendentzia hori bizi izan dugu, orain arte esan nahi dut, eta gaixotasun baten aurrean, askotan tendentzia hori da, baina nobe jakin ez dezala, edo inkluso gaixoak. Gaixoari esango diogu baiet, baina azkenean da ez, edo naiz eta gaixoak jakin, publikoan gauza asko ez dira esaten eta okultatzen ditugu, esan nahi dut, zentzu horretan berdina. Adibidez, honetan badauka zer ikusirik, igual, han nola dago emakume eta gizonen arteko rol horiek, oso markatuta daude, edo nolako hezkuntza dute zentzu horretan? Oso estereotipatua, bai rolak, bai irudia, bai edertasun kanon oso markatua eta oso telenovellatan ikuste dituzte telenovela pila bat, eta orduan, hor oso markatuta bai edertasuna, bai klaseak, ze askotan agertzen dira oso ederrak diren emakumeak, baina ez dira indigenak. Txuriak, gehien bat. Hori da, eta indigenak agertuko dira beti zerbitzari moduan, beti behar bada ongi tratatuak, baina bigarren maila batean, behar bada izan daiteke familian zerbitzarea ere bai pertsona garrantzitsu bat, eta etorri gurekin afaltzera edo maitatua, baina beti zerbitzari, orduan beste klase batean egongo balitz bezala. Bai. Eta ez dago ezberdintasunik, adibidez, igual nik imaginatzen dutez, telenovela hauek izango direla Mexikoko komertzialagoak, eta baina adibidez
maiak eta horrelako komunitate txikiagoak, horrelako indigenak ez dituzte beste kulturalki beste balore batzuk edo beste... Bai, badituzte, baina telebistea jartzen dutenean, Claro, osea, noski. esan nahi dut, telebistan ikuste dituzten gauzak ere, pues besteen modura, eta Mexiko hirian ikuste dituzten telenovela batzuk, Chiapaseko komunitateetan ere ikuste dituzte, rol berdinekin eta estereotipo berdinekin. Egia da, maiek eta hor zapatismoak egin duen lan oso handia da, berdintasun horren aldeko lana. Borroka edo. Asko dagoela egiteko, zalantzarik gabe, baina guri gertatzen zaigun bezala. Hori, bueno, pues gauzak aldatzen doazelako, baina egia da, egin dela lanketa handia, komunitate askotan, bai zapatismoak horrela bultzatu zuelako, bai beste komunitate batzuetan, bueno, pues ari delako. Hezkuntza sexuala lehen komentatzen zenuen horretan, pues hutsune handia, gurean bezala. Eske gauza askotan ikusten dut zer nolako parekotasuna daukagun. Gurean bezala. Han gehiago izan daiteke, ze oraindik ere pues sexu bidezko gaixotasun transmisioarekiko, adibidez, preservatiboak erabiltzearekin, horrela egia da kanpainak egiten dituztela sentsibilitzatzeko, behar bada hemen orain dela urte batzuk egin ziren eta barneratuago ditugula, behar bada bai, baina gero beste gauza batzuk harreman sexualak oso gaztetik izaten dituzte, horrelakoak. Bide handia egiteko, bide luzea. Badirudi ez, sozialki edo gaztetxoagotik hasten direla gauzak esperimentatzera, ez? Sexua diozu baita ere, ordun geratzearena, ez? 16-17 urtekin. Hori, generalen horrela gertatzen da, edo komunitate txiroagoetan, edo... Orokorrean ikuste. Orokorrean, ze harreman sexualak oso gaztetik izaten dituzte, eta prebentzio lanik ez dagoenez, asko aurdun gelditzen dira oso goiz. De hecho, kuriosoa da, zeni odol ematera joan nintzen ara, kuriosoa izan zen, eta galdetu zidaten, eta harreman sexualak zein urtetatik. Eta pentsatu nuen, begira, hori Nafarroan... Esan nahi dute, zertara dator datu hori, zer ikusirik du horrek nire, klaro, bai, gero pentsatu nuen, egia da, hemen datu oso nabaria da. Karo, 6 urterekin ja ordun baldin badaude, pues pentsa. Osea, pentsat hori, badirudi kontutan hartzen ari direla orain orduan, ez? Galdera egin baldin bazuten, bai, gertatzen dena da batzutan berandu dela. Esan nahi dut naiz eta kontutan hartu, naiz eta kontuan hartu... Behar dela lanketa, ez, oinarritik hasten den lanketa bat, ez? Claro, ze hori ja da, hori izango litzateke, orain bai, datuak ditugu, baina guazen, egin behar dugu, eta aurretik zer, hortara iritsi ez gaitezen, baldin baditugu datuak, eta badakigu bai, estadistikak biltzen ari, ongi dago, estadistikak bildu. Eta bai, badakigu orokorren hasten direla 14 urterekin. Baina zer egin beharko dugu. Osea, ez 14 urterekin hasten direlako, baizik eta ja 15-16rekin haurdun daudelako, nahi gabe. Ulertzen, ze planifikatua baldin bada aurrera, baina planifikatu gabeko haurdunaldiak baldin badira, kasu hauetan bezala, zerbait egin beharko da. Maila instituzionalean. Eta horrelako proiektuekin, helburua da ikustea, ámbito ezberdinetan, gauzak egin aldirela. Lo bello que es mi Chiapas y la canto con orgullo. Chiapas es un estado imponente en sus montañas, con sus ruinas y el calor que hay en sus playas, sus cascadas y lagunas de colores. Y mi Chiapas tiene un himno que entonamos con el alma. Marimba cuando vibra y acompaña las canciones que cantamos al amor. Chiapas es un estado que hace ambiente con su gente, de la niñez y juventud que florece, de sus hombres que demuestran su pasión. Eta Aitziber, nolakoa izan zen zure 2009ko esperientzia eta 2018ko esperientzia, ze adinez ja ezberdintasun handia dago, ez? Ia 10 urte hor tartean, orduan zu pertsonalki aldatua egongo zinen, ez? Bai, hori alde batetik, egia da beste etapa batean harrapatzen zaituela, gauza batzutan nahiko berdin, ez? Egia da
pues gure 20-30 urte bitartean gauza batzuk aldatzen dira, baina beste batzuk antzera, han aldiz, esan dizudan bezala, pues 16 urterekin haurdun baldin badaude, 32rekin pues izan aldituzte ja 3-4 seme, orduan niretzat gauza batzuk nahiko antzera, ze joan nintzen berriro ikastera eta ikustera esperientzia horrekin zer gauzak eraman nituen. Eta bai, beste gauza batzuk zeharo ezberdinak. Zeharo ezberdinak, pues beste, ez dakit, ez da heldutasuna, baina nik ordurako ere lanketa handia egin dut maila pertsonalean, eta orduan pues ikuste, nik 22rekin gehiago ikusten nituen ezberdintasunak, emakume horiekiko nituen ezberdintasunak, eta 32rekin ikusten nituen berdintasunak. Bai, hausnarketa behar bada hori, ikustea guk ere hemen zer nolako bortizkeria maila dugun, eta zer nolako, han 22rekin gehiago flipatzen nuen ikusten dituenean hain gazte eta haurdun. Esaten, baina nola da posible, nola? Ez ni 22 urterekin eta hau ez da pentsatu ere ez dut egin. Karo, hain urrun ikusten nuen, eta aldiz gero jan nintzenean, bai, 32 izango nituen, eta ikusten nituen gauza asko oso gertu. Behar bada ez dimentsio berdinetan, baina funtsean bai, ikusten nuen, guk ere hemen zer nolako bortizkeria mota eta maila ezberdinak ditugun, eta nola nik ere beraien gauza asko berdin sufritu izan ditu dela, beste maila batean, baina gehiago horretan. Eta gero aldaketarik nabariena maila teknologikoan. Zeria da joan nintzenean harreman polita egin nuen, eta gero noizean behin email bat bidali eta goraintzia guztiei. Baina orain joan izan nintzenean orain dela 2 urte, bakoitza bere WhatsApparekin eta bueltatu eta orduan oso konektatuta eta idatzi eta bidali eta... Hori da baita ere teknologia daukan gauza positibo bat, ez? Horrelako baita komunitate txiroetan ere baita dautela tresna hori gero, adibidez hori zurekin kontaktutan jartzeko, hitz egiteko. Bai, beraien artean, edo talde mailako komunikazioa egiteko, guk orain arte egiten genuena zen koordinatzailearekin emailak bidali eta proiektuak partekatu eta kitxo. Baina ez da berdina, ez? Klaro, eta orain guztiekin WhatsApp hori eta orduan harreman pertsonala ere gertutasun hori da izan daiteke, edo zer moduz seme alabak, begira argazkia eta orduan bidaltzen dizkidate, edo nola zaudete eta begira tailer batean gaude, edo hemen demagun neguan elurtuta, begira zer nolako elurra bota duen, eta han, hori polita da. Bai, desde logo hori abantaiak, bai. Flipatzen dute hemen elurra ikusten dutenean, edo? Bai. Txiapas oso maila altuan dago, baina beste klima bat izan da elurrarekin itxundituta. Bai. Eta zu orain haurdun zaudela? Bai. Horrek ere emakume horiek presente dituzu edo? Bai. Egia esan oso presente ditut beti, ze niretzat izan dira nire bide pertsonalean oso pertsona eta proiektua berez polita da eta berezia da. Baina etapa honetan, zer esan ez, are gehiago, etxe horretan, nik uste oinarria dela emakumeei laguntza eskaintzea, are gehiago haurdun dauden emakumeei. Orduan, oso gertu ditut, han gero ematen den arreta oso polita da, errespetu handiarekin, bertan erditzeko aukera ematen zaie, orduan, oso konektatuta, bai, oso gertu ditut, eta izango ditut ere bai, eta bueltatzeko gogoz, eta beti esaten dit, bueltatuko naiz, orain ja beste familiakide batekin, beste pertsonatxo batekin. Hori da. Eta orain zu haurdun ikusten zaituztenean, nola reakzionatzen dute? Segituan hasi da, beraien lana denez eta hemengo emaginen modura, ez? Eta noizko duzu, eta zer moduz, eta erditzea, eta prestatu duzu, eta nola egingo duzu, eta beraiek ere hori lantzen dutenez, horretan nola sentitzen zara, edo, ikusita hori, ongi. Eta etxeko jagoa da, han haurdunaldiaren inguruan daukaten perspektiba hori, zer diozu, han etxetan erditzen dutela gehien bat, ez? Bai, etxe horretan bertan eskaintzen zaie aukera. Esan bezala, errespetu handiarekin nahi badute ospitalera joan, ospitala hor bertan dago, San Cristobalen, eta orduan aukera dute. Gertatzen dena da, ospitaletan orokorrean violentzia maila handia ematen dela
maila obstetrikoan ere bai, eta esan nahi dut, askok nahiago dute etxeetan konfiantzazko esparru batean seme-alabak eduki, partera naturalekin adibidez, ospitaletan baino, ospitaletan askotan zuzenean zesarea egiten diete, bakar tratu oso txarra jasotzen dute, orduan, bueno, pues beldur dira, askotan ospitalera joateari beldur diote. Orduan, bai, perspektiba zeharo ezberdina. Gogoratzen dut emakume batek, klaro, jipoia handia jaso zuenez, aldaka apurtuta zuen, orduan erditzea arriskutsua zenez, etxean santzuten, orduan bai behartzen interbentzio klinikoa. Eta orduan, berak hori, mediko no, esaten zuen gauza bakarra, hospital no, mediko no. Pero, karo, kasu horretan behartzen interbentzio berezi bat, eta beldurtzen kasu askotan hori zesareak, inkluso gero zuzenean ere bai, trompak mozten dizkiete berriro seme-alaba gehiago eduki ez ditzaten, orduan, egiten dira benetan astakeria handiak. Eta hori, emakume gazte indigena hauei edo generalean Mexiko emakumeei? Ez, hauei bereziki, bueno, violentzia orokortua dago, baina hauei bereziki? Bai. Badakitelako ez dela haiek hautatutako ordunaldia? Bai, eta esan bezala, tratua ez delako berdina, dira bigarren mailako pertsonak izango balira bezala. Osa hori oso nabaria da, ez? Bai. Zentzu horretan, haurdunaldietan, ospitaletan, bereziki. Bai. Eta orain, zer nolako proiektua dituzu buruan, edo ara joateko intentzioa, edo... Bai, ara joatekoa beti, oso presente daukat, eta gustatuko litzaidake, bueno, orain, hori, ez aurten, igual hurrengo urtean alba dut, edo, bueno, berriro itzuli, eta orduan, zure txikiarekin. Hori, hauen txikiarekin. Eta momentuz, hemendik laguntzen jarraituz, esan bezala diru laguntzak eskatzen ditugu Nafarroako udaletxe ezberdinetan, eta gero diru laguntza hori ara bidaltzen dugu eta hemen justifikatu behar dugu, eta hemen gero jarduera ezberdinak egin. Orduan, printzipioz, horrela jarraitu. Eta zer nolako jarduerak edo egiten dituzue? Bueno, hemen egiten duguna da, edo argazki erakusketa, prestatu genituen horrelako panel informatibo handi batzuk, bai Chiapasko kontestuari buruzkoa, zapatismoari buruzkoa, emakumei buruzkoa, gero etxeari buruzkoa helburuekin, eta gero zenbait testigantza ere bai, emakumeen testigantzak bertako erabiltzaileak eta orain formatzaileak diren emakumeen testigantzarekin. Orduan egiten duguna da panel erakusketa hori, bideoak eta hitzaldiak ere bai, bertan egin zuten pare bat bideo egin dituzte beraien proiektua erakutsita, eta horiek ere bai kulturetxe ezberdinetan edo jarri izan ditugu. Eta artisautza ere bai, berai esan bezala oso trebeak direnez material ezberdinarekin horiek erakusten ditugu eta saldo ere bai, beraiei gero dirua bidaltzeko. Ekarri dituzu horietakoak ikusia izateko? Bai. Hementxe ditut zenbait, eta polita da gero ikustea nork egin duen, zenbat balio duen, adibidez Andrea Díaz Hernández. Bitu bere izena eta guztia jartzen du? Bere izena eta horrela guk badakigu nork saldu duen eta nori dagokion dirua. Osea, saltzen duzun gauza bakoitza badoa pertsona horri? Hori da. Dirua dijoa pertsona horri? Hori da. Etxean egiten dena da, eskaintzen zaie tailerrak egiten dituzte, eta gero bakoitzak sortzen baldin baituzte edo belarritakoak edo horrelakoak, hori, bakoitzak izena jarri, etxean erosten da sortutako material hori, eta gero guri ekartzen digute eta horrela, autosufizientzia hori ere bai sustatzeko. Bai. Ni hemen geratuko naiz, artisau gauza polita hauek ikusten, hurrengora arte. Eta mila esker Aitziber, elkarrizketagatik. Bai, mila esker zuei, eta segi horrelako proiektuak zabaltzen, eta eskerrik asko. Zuen interesa eta denboragatik. Zuri, bai. Mila esker.
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.